gauzak ateratzen, kutsatik ateratzen eta ipintzen, hemen, ba, bezeroak etortzen direnean hartzeko. Normalean merkatuan, bueno, gure merkatuan bintzat, pertsona normal bati, euro bat hogeita emeretzi zentimo kostatzen du, karneta berde dauzkatenak euro bat, eta karne gorria dauzkatenak, larrienak daudenak, hirurogeita emeretzi zentimo. Heldu da lehenengoa, Amina, zenarrarekin eta zei seme alabekin bizi da. Todos los meses ha comprado de aquí. Muy buena la compra, sale más barat. Minutu gutxian bete da despentsa. Familien premiak baloratzen dira eta euren beharrak kontuan izan da txartel berdea edo gorria ematen diete. Gorriarekin 160ko deskontuak dituzte. No tiene mucho dinero para comprar, este ayuda mucho con familia. Es una pequeña ayuda, sí. Eta hoin gaude gutxi gora bera 200 familiarekin. Bueno, eta bueno, beste 200 edo gehiago dado itxaroten. Despentsako voluntarioen asmoa bezero gehiago lortzea da. Horrela, familia gehiago erosketa duin batera manal izango dute etzera.